You can't feel the heat until you hold your hand over the flame. You have to cross the line just to remember where it lays. Bueno, ni Martin Perez naz, Eskoriatzarra, 27 urte ditut, eta Gurpilun aukiko Saskibaloian jokatzen dut. Oindala 13 urte, hasi zinen, modalidade honetan, nolatan, ze, klaro, gotorri gara Gasteizera. Fundación Vital zuzenak taldeko kide zaitugu, baina Eskoriatzarra zara. Ona, nola heldu zinen, Martin? Bueno, ni hasi nintzen nire heziketa fisikoko irakasleak ezagutzen zaulako lehen entrenatzaile sana, eta bueno, berak animatuta hasi nintzen, beti gustatu izan jatazko kirola, beti praktikau izan nahi dut kirolen bat, eta izan hauen aukera hau, eta aurrerotan hauen, oso gustora, jat gustatzen be zatia nire bizitza azkenien Saskibaloia danik, ze azkenien nire bizitzak beste gauza batzuk osatzen daude, baina nire bizitzako gauza oso garrantzitsua da. Eta atzera begiratuta, 13 urte hauen errepasua, esan duzu gustora zauzela, merezi izan dau? Bai. Niri zuzenakek asko eman duzta, eta pertsona bezala asko azten lagundu duzta, autonomia, fizikoki gauza askotan be lagundu duzta, gauza askotan eta merezi izan dago, eta asko, eta ondikan merezi izaten dau, nire bizitzako oso garrantzitsua da eta bizitzan. Lehenengo mailan jokatzen dozue, komentatuko dugu 3 kategorisa dauz, orezko maila, lehenengoa eta bigarrena. Zue zauzei orduan hor. Lehenengo mailan, baina goikotik bigarren. Liga amaitziar dau, nola doia aurtengua? Bueno, erdi goi aldian gaz, klasifikazioan, baina posik, azkenean gainera azken partidu honetan irabazi ginen Kanariaseko taldean kontra, eta ondo juntzan, partidu oso borobila, eta ontxe animoakin gaz, gainera ontxe asteburu honetan derbisa izango da, bera-beran kontra, eta animauta, eta ondo azkenean denbora lisa onduz. Enpartu duzu Kanariak, esan gura dut, bidaiatu behiten duzue? Bai, asko. Juten gare, Mallorcara jungare, Canariasera be jungare, Tenerifera, gero jungo gare 2 hermanasera, Sevillara, pila bat bidai, eta gainera hori be gustatzen jat, gainera jokatziaz gain be bidaiatzen dugu, ez daukagula denbora asko igual gauzak ikusteko eta pizkat turismo etxeko, baina pizka bat igual bai eta gauzak ikusten ditugu betxabe. Ez ezaguna da, Gurpil aulkiko Saskibaloia, zugatik ezagutzen dugu, baina nik esango nuke oso arrotza, nolako maila dau. Hainbat talde aipatu doztazu, Espainia mailako liga txapelketa bat da? Bai, orokorrien Espainia mailan nivel altua dau. Bai selekzio mailan eta bai gero kategorixetan. Batez be orezko maila hortan, dala maila altuena, eta bertan dauia guztiz profesionalizauta kategorisa hori, atzerritar asko da jokatzen, gero badaz hemengo batzuk be profesionalak dienak, atzerriko horreik be profesionalak die, eta orduan oso profesionalizauta dau. Gure kategorisa dau pixkat mixa, batzuk profesionalak die, beste batzuk ez, adibidez gure taldia ez da profesionala, ez da gainera inoiz profesionala izan, orduan gu ez, baina beste batzuk bai, gure kategorisan, eta gero bigarren maila hortan isa guztixak ez die profesionalak. Orduan, esango nuke, gainera orezko maila hori, maila altuena Espainia mailan, dala Europako berena edo berenetarikoa. Dau hola kontsiderauta eta maila oso altua dau bertan. Pentsatzen dut, profesionalizateko bide horretan, diruak aurrekontua ezinbestekoa dela, ez? Bai, nik hori ez dut asko kontroletan, zen nik ez dut diru, azkenean jokalari izan ez dut dirua eramaten taldian, baina oso zaila da, ez? Patrozinatzaileak lortu behar dituzu, diru laguntza, azkenean gauz asko eta burua uste asko, eta hori komplikaua da, eta are gehiago igual olako kirol baten, ez? Igual ez dela hain ezaguna edo ez dela horren beste ikusten.
Think about your dumb face all the time. Living in your glass house, I'm outside. Looking in her big blue eyes. Did it just to hurt me, make me cry? Smiling through it all, yeah, that's my life. You're in it. Gurpil aurkiko saskibaloiak hainbat ezaugarri ditu berezkoak, eta horretako bat da kirol mistua dela. Selekzioak bai berezien dira mutilak eta neskak, baina bestela elkarrekin jokatzen duzue. Hori da. Bai da gauza bat, igual bista batian oso atentzioa deitzen dauena, ez? Eta hola da, gero selekzioetan, zuk esan duzun bezala, itxen da bereizketa, baina egunerokotasunean batera jokatzen dugu. Nik hasi nintzenetik hola da, gainera nik normalizauta daukot, ez ditut genero kontua ez dut ikusten jokalari baten, azkenean jokalaritzak ikusten ditut, berdin da emakume edo gizon, eta bueno, hau itxen da batez be, emakume asko ez da zelako emakumeen liga bat itxeko. Nor daki etorkizun batian, geroz eta emakume gehiago da jokatzen be kirolontan, eta ez dakit ingo dauen edo ez emakumeen liga bat, baina oingoz, holan dago araute bisa, eta bueno, nik esaten dotzueten bezala, nik normalizauta daukot ja holan izatia. Beste bereizgarri bat da, bost jokalariekin jokatzen da, saskibaloi esan digun ohikuan, normalan moduan, baina jokalari bakoitzak eta kotzuez puntuak eta bat aurrez, helburua da taldiak orekatuak izatia. Konta idazu? Bai, hori, esplikatzeko pizkat zaila da, baina hori ulertzen da. Azkenean, jakin behar dana da, mugikortasun oso desberdina daukagun pertsona jokatzen dugula gurpilolekiko saskibaloian. Nik horrekin esan edotena da, nik ez daukotela mugikortasun berdina, igual hanka bat falta jakon pertsona batekin, amputazio bat daukon pertsona batekin, konparauta. Zergaitik, azkenean bera iritsi aldalako, ni baino azkarrago izatera fisikoa dela eta, bere ezgaitasuna dela eta. Orduan, esan justu izango pertsona horrek eta nik berdin jokatziaz gurpilolekiko saskibaloian. Azkenean, bera igual ez da iritsiko ni bezain azkarra izatera, baina iritsi alda, ez, fisikoa dela eta. Orduan, itxan dana da, puntuazio bat emate jako jokalari bakoitzai, bere mugikortasuna aurkixan kontuan izan da. Puntuazio horrek doiez batetik 4,5-era. 1,5, 2,5, 3,5, 4,5. Orduan, ninaz 1,5 bat. Geroz eta puntuazio baju haua, geroz eta mugikortasun gutxi hau aulkian. Geroz eta puntuazio altu haua, geroz eta mugikortasun gehiago aulkian. Eta gero, jokatzen dugu bosten artean, bai bosten aurka jokatzen dugulako, oinezko saskibaloian bezala, bosten artean gehienez 14,5-eko puntuazioa iritsi algare. Gutxingo bat ez dau, entratzailean nahi baditzu sartu kantxan 5 puntu, sartu alditzu, baina egongo da, beste taldiakin oso desbentajan mugikortasun aldetik eta ez da komeni ez, eta hori ez da inoz ikusten. Normalian entratzaile beti saiatzen da, alik eta puntuazio altuena sartzen kantxan. 1,5 horrekin ez gara kedatuko. Nolako jokalari zara, Martin? Ze zagorri dituzu? Akaso ez zara azkarra, edo mugikortasun 1,5-eko lidakotzu, baina, venga. Zeure burua azaldu idazu. Nire burua definitzia zaila da, nahiko polivalentena zela esango nauke. Azkarra banaz, 1,5 izateko nahiko azkarrenaz, igual kostatzen jatgeisa, igual mugikortasun, igual toki murriztu batien, igual azkar mugitzen, igual reflejotan eta gauza horretan, baina nahiko azkara esango nauke, batez igual ja velozidadea hartzen dutenian, tiro nahiko ona daukotela esango nauke, edo adibidez, aurten ja banabil be 3,2 botatzen, sartzen ditu nire tripliak, orduan gutxinaka hortan hobetzen banoie, eta esango nauke nahiko polivalentena zela. Hona etorri orduko, Gaztizela, sarreran baipatu dut, ikusi zaitugu umiekin entrenatzen. Zuk ikasi dozuna, beste batzuei erakusten. Aberasgarria da? Bai. Espero bere entzat aberasgarria izatia, baina niretzat bada. Ni beti saiatzen az presente izaten nondik hazen nintzen, nire azkenian beste batzuk lagundu zuztien, eta nire saiatzen az ontxe beste batzuk laguntzen, ez? Eta niretzat hori oso garrantzitsua da, eta niretzat horrek behitzen dago beste jokalari bat hobi hau, ez? Edo nik azkenian niretzat
jokalari hoberena izateko, jakin behar dozu be, dakizun hori beste batzui transmitiruten, eta bueno, ni saiatzen az egunero horretan, eta hortan nabil. Merezi dau. Bai, merezi dau, eta bueno, igual nik emango ziet asko eurei, baina eurek asko emate duztie niri be bai. Eta bueno, azkenean da, igual, baloncesto más puro bezala, ez? Ikustean nola disfrutatzen da bien, igual ez die kapazak kanasta bazartzeko, gurpinu gisa igual guk ematen dutzen bezala emateko, ez? Baina niri be zahazteko zer dan disfrutatzi, ez? Kasu honetan saskibaloiaz, ez? Eta bueno, horretarako asko balixo duzta. Zoma balixo da, ez da, ume horrein irribarre batek, ez da? Bai, asko. Kicking back on your couch, making eyes from across the room. Wait, I think I've been there too. She gotta get you off. Taking down her hair like, oh my god. Taking off your shirt, I did that once. Or twice, I know I forgot. But I think I like her, she's so fun. Wait, I think I hate her, I'm not that evolved. I'm sorry, she's missing the sad Zinala, hogeita zazpi da kontu. Jartzatu zeure buruari mugaren bat? Ez, disfrutatzia egunerokotasunean, ez? Ontsi bertan zuzenaken nau eta oso gustora nau, hemen be lan itzen dut, administrazionaletan, sare sozialak ematen ditut, ikastoletako kanpainak koordinatzen ditut, orduan oso gustora nau hemen zuzenaken, oingoz hemen ikusten dut nire burua, etorkizun batean, baina, bueno, azkenean bizitzak be buelta asko ematen ditu eta nor daki, ez? Baina ontsi bertan hemen ikusten dut nire burua etorkizunean. Martin, eskerrik asko, geure deiari erantzutiarren, lekutxo bat egitearren hemen kantxan, sorteon eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.